Kanta batek mundua eralda dezake? Galdera honi erantzuten saiatuko gara, eta manipulazio estrategiak egitasmoa izango dugu hizpide. Petxik jarri du melodia eta hotsa, Arkaitz Kanok testu poetikoa, eta Noam Chomsky pentsalariak berriz hausnarketa teorikoa. Bidegurutze horretan Ana Galarraga kokatzen da, esperientzia digital honetan gidari lanetan. Manipulazio estrategiak salak eta lurraldean ibiltzeko prest gaude. Bagoaz! Ongi etorri Loraliaren esperientzia digital honetara. Loraliak zabaldu duen leiho berri honen bidez, euskal sormenaren hainbat ale ikusi, gozatu eta aztertuko dugu. Bertan parte hartzeko aukera emango dizuegu eta jakina, munduaren 4 puntu kardinaletara heltzeko bidea zabalduko dugu. Petxiren manipulazio estrategiak lan hartuko dugu eta gaur goizean eszenatoki honetan bertan eman duen kontzertuaren hainbat kanta ikusi ahal izango ditugu eta entzun noski. Horrez gain, sortze prozesuaz eta hitzen esanahiaz hitz egingo dugu lan honen sortzaileekin. Petxi abeslari eta musikaria eta Arkaitz Kano idazlearekin. Ez dira gutxi historian zehar eman diren eraldaketa handiak, eta horietako askok kanta bat izan dute bidaide. Eraldaketarako kantak hortxe daude. Segurazki kanta batek ez du mundua aldatzen, baina giza aldaketa guztiek musika izan dute lagun. Mundu berri bat posiblea dela aldarrikatzen duten mugimendu askok Noam Chomsky dute iparrorratz. Honen pentsamendua oso kritikoa baita gaur egungo gizarte sistemarekin. Arkaitz Kanok Chomskyren manipulazio estrategiak hausnarketa politikoa poesia unibertsora ekarri du. Petxik berriz kanta bihurtu du. Etorkizun berri baten aldeko aldarriak dira guztiak. Berrikusi ditzagun, Chomskyk identifikatu zituen manipulazio estrategia ezberdinak. Distrakzioaren estrategia. Arazoak sortzea eta ondoren konponbideak eskaintzea. Mailakatzearen estrategia. Atzeratzeko estrategia. Jendearengana jotzea adin txikiko izaki gisa. Alderdi emozionala gogo eta baino askoz gehiago erabiltzea. Jendea ez jakintasunean eta erdipurdikotasunean mantentzea. Publikoa erdipurdikotasunarekin atsegina izatera bultzatzea. Autoerruduntasuna indartzea. Gizabanakoak eurek ezagutzen dutena baino hobeto ezagutzea. Arratsaldeon, Petxi, Arkaitz. Arratsaldeon. Bueno, placer bat zuekin egotia eta egiten nahi naiz. Bueno, ziur nao danok ezautzen zaituztetela, eta gainera bilo daukazue webgune propioa, eta nola hau esperientzia digitala dan, norbaitek biografia ofiziala ezagutu nahi badu, hor badauk aukera, baina, bueno, protokoloak agintzen du, ez da, aurkezpenak egitea, beraz. Petxi, abeslari eta musikari nafarra, 16 urterekin hasi zen musika egiten. 13 disko kaleratu ditu bere izenean, azkena, gaur hemen aurkeztu duena, manipulazio estrategiak. Eta beste hainbat bildumatan eta kolaborazioetan ere parte hartu du. Edo nolare diskoetan ez ezik, zuzenekoetan nabarmentzen dira bere ahots paregabea eta gitarra jotzeko trebezia. Arkaitz Kano ez dakit zenbat urterekin hasi zen idazten, geroztik ezakit, beste ez zer egin ote duen horretaz aparte, bai, baina idatzi ere bai, eta genero guztietan gainera, novela, poesia, ipuinak, gidoiak, komikiak, zutabeak, itzulpenak, eta disiplina guztietako artistekin aritu da lanean. Dantza, antzerkia, zinema, performantzea, eskultura, argazkigintza, eta nola ez musika. Eta horrek, musikak batzen zaituzte gaur hemen, eta zehazki manipulazio estrategiak diskoak. Eta manipulazio estrategiari buruz hitz egiten hasi aurretikan, lehenengo kanta entzungo deu, izango da kontzertuan jodezun lehenengoa, zaldi emozionalak. Hipodromo isila, kalea bera bada, zaldunik gabeko brida hau,
norena da. Zeri egin aurre, nori eman bizkarra. Atzera ez begiratu, janki ezazulanga. Zigorrari, zigorkada, zaldi emozionalak gara. Zaldunik ezean, o akaso karabana. Daramagun gurdian, nordea brudoa ba. Zangopea daukat, ferraz ongi joa. Hiltzeekin josita daude gure asmoak. Zigorrari, zigorkada, zaldi emozionalak gara. Eguna amaitzean, gauero trantzean, lotuko zaituzte paradisustean. Tortura goxoenen baratzean. Zaldia izan arren, zabiltzasto lanean. Zigorrari, zigorkada, zaldi emozionalak gara. Suaria zainduzu orain, haien esku artean. Eskukada batez zeu elikatu. Zeu elikatu ustean. Zigorrari, zigorkada, zaldi emozionalak gara. Zigorrari, zigorkada, zaldi emozionalak gara. Azukre gurtua aurki, zeure sugarrean. Sugarreta ahodian. Urtu zaldi berean. Zigorrari, zigorkada, zaldi emozionalak gara.
zigorrari zigor jada zaldi emozionalak gara zigorrari zigor jada zaldi emozionalak gara zigorrari zigorkada zaldi emozionalak gara. Zinezko proiektu bat zen. Beraz, derrigorrezkoa saiatzea, eta hemen gaude, hori izan da idea. Azkenean, ideario politiko, ideologiko, ezkertiar, kritiko bat zegoen atzean, eta horri nolabaiteko jantzi poetiko bat ematea zen nire asmoa. Beste gauza bat esan behar dena da, Petxik kantari oso gutxik ez bezala letrak musikatzen dituela. Eta ez dizkizu bidaltzen melodiak zuk letrizatu ditzazun. Zeina den musikari gehienen jokatzeko edo pentsatzeko modua, ez? Talde hortatik niri askatasun gehiago ematen zidan Petxiren lanerako era horrek letretan ere gerri gehiagorekin jokatu alnezan. Gerri poetiko gehiagorekin. Aliberian aipatu izan du dezu, Arkaitzen hitzeak musikatzia, badaukala erronkatik, baina errestasun handiak ere ematen ditula egituragatik eta... Niretzat bintzat bai, niko horra egiten zait. Neriak baina asko zerrexeago egiten zait egiera. Ez dakit, azkenean idazteko modua eta gero ere gaia erabiltzeko orduan esaldiak nola jartzen ditu, nola adibidez kantuak musikatzeko orduan, hitza musikatzeko orduan ekartzen dit, ja hitza irakurri eta pixkat jakiten dut nondik nora joaten alde izan musikak. Kantu hau lasaia izan leke, edo akustiko izan leke, kantu nire ikusten diot gehiago pixkat, kainero, rockero bat egiteko. Eta ez dakit bere hitzekin hori gertatzen zait, gero bertze hitz edo idazle hau hitzekin ez zait gauza bera pasatzen. Eta ez dakit zergatik, agian seriogo hartuko diet. Baina bai, erresa egiten zait eta disfrutatzen dut hau nitz hori egiten egin. Eukidu gaina pixkat profetikotik baitare, hau hasi zenutenian, ezkenekin inundik inoa Chomskik alako protagonismoa hartuko zunik horrelako testu inguru batian izango ginenik, eta berriro ere lehen lerrora etorriko zani bere pentsamendua, eta justu aipatzen dian gaiak. Kuriosoa da, pandemia garaian ere izan dira hainbat testu, Chomskiri leporatu zaizkienak, eta gero berak esan du ez da nirea. 21. mendea hastapen hontan ezker ideologia batetik zure testua irakurria eta intzakotzat hartua izan nahi baduzu, badirudi honena dela esatea Chomskik idatzi duela. Ematen dio zigilu bat. Claro, eta gero ja Chomskik esaten duenerako ez duela berak idatzi, ja 1.000.000 pertsonak irakurri du ez. Eta hori da pandemiako garaiko. Hori gertatu zen dekalogoarekin ere. Dekalogo hori Kimsitena da Chomskirena, baina jende guztiak uste du Chomskirena. Bueno, esan berdeu Chomskik berak ja jaso dula diskua eta zoriotu zaituzte gaina egindako lanaren gatik eta hitz batzuk ere ingelesez itzulita ja irakurri ditut. Badaukagu bere ez dakit baimena, berdin-kazioa edo oain kontamintzat. Hurrengo kanta entzungo deu eta da zehazka kantua bat. Zer esango zenuke zehazka kantua bat aurkezteko? Nik egierran inoiz ez duen zehazka kantu batein. Arkaitzek 2 pasatzizkien eta nik propina beste bat bonustrako ez dela sartu nuen. Baina, zehazka kantu antzunen irakurri noren lehenengo aldian, etorritzadan burura pixkat, hori kantu lasai bat edo pixkat hori ez akustikoa eta ariak sartzerako orduan ere, ez dakit, etorritzadan bossa nova, hori, kantua bossa nova estiloa egina dago. Eta pixkat,
hitza irakurtzean, hori, pixkat zehaska, agurrak, nola infantilizazioa guzti horrekin ikusita, pixkat hori etorrizta denez, bossa nova txiki bat egitea, eta hasi nintzen, eta emaitza nahiko gustora galditu nintzen emaitzarekin azkenean. Oan ikusiko, Gaurko ez dut ikusi. Narzisoren ispilua, beltz edo koloretxo, mainstream da korrontea, goxo itxoko zaitu. Berrogei urteko haurtxo txuntxulun berde haizu, ez izan deusen beldur pentsioa baduzu. Soldata seguruan onarantzarrimatu, pospoloak aztu du nola erraten den zu. Aitatxorentzat lanein ez izan deusen izu, pospoloak aztu du nola erraten den zu. Txikitxo maite txiki entretenitu, Laizter berrogeita marrak harrapatuko zaitu. Txartelak, telefonoak, baimenak ezaztu, txikitxo ene baietz gehiago txikitu. Bizitzak zuretzat amaikase aska ditu, txikitxo ene baietz gehiago txikitu. Bizitzak zuretzat amaikase aska ditu, txikitxo ene baietz gehiago txikitu. Arina izan behar da harin baita harima, baina harin izan zaitez xoria den bezala. Arina izan behar da harin baita harima, baina xoria bezala eta ez haren luma. Norbaitek erran behar ta zeuk erran iezaiozu, pospoloak aztu du nola erraten den zu. Harina izan behar da harin baita harima, baina xori aukeratuz norantz doa. Egaka, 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 egaka. Hau sensazio raroa, ez? Bai. Jogabe txaloa jasotzea. Bai. Dena raroa gaur. Bueno, diskoan abesti honetan, Maite Larburuk ere sartzen ditu ahotsak eta Angel Untzu gitarra, ez da?
Bai, gitarra eta gero, bueno, Angel Unzuk ere diskoaren 4-5 kantuko ari moldaketak egin zituen. Kristola nahin zuen egiaran. Eta bai, honetan gitarra kantu honetan bakarrik sartu zuen. Hori da, Eta, bueno, Maiteren ahotsa ni baino beste askoz hobeto batzutan ere egiten du entzuten da, baina honetan bereziki gaina oso garbi zen duen izan bertzula Maite. Bai, kantu honetako bai, Maiteren eta Neighborren zalea morratua naiz, eta kantu honetako badaukatere lehen guzina bat, aski ongi kantatzen duen ez ditxu minatxo. Jo kantu honetan Maiteren boza ikusten nuen, ze bere tesitura, bere, ez dakit, bossa nova adibidez Neighborrekin behin baino gehiagotan egin du halako ikutua duten kantuak, eta iduritu zitzaidan egokiena bere izan entzela kantu honetako. Berotasun hori... Bai, eta berarekin kristonera bazen du gaurpena ezin izan duela etorri, baina lehenko hastian zarautzen egon ginen, zuzenean egin genuen. Eta gane egon zen, eta asko hobetzen da kantua. Kantunekin lortzen du gauza bat oso zaila, eta ustez bi gauza oso ezberdin lotzea, eta ia irrekonciliablea direnak, eta da ironia eta naif izatea aldi berean. Nola kantaera bat izan daiteke naif, eta aldi berean ironikoa, direnean kontra esankorra diren bi... eta hor efektu hori lortzen du. Maitek ere beste kantu baten, helduen zaziraska kantua bigarrenean horretako ere... Hitzak bera daukate baita ere kutxi hori ikustiz. Bai. Salaketa bada eta oso jolaztia da, Liberian eta... Entzun nuenean lehenbiziko aldiz, iruditu zitzaidan, harrigarriro beste leku zoragarri batera eramana zegoela kantua. Ezin zitekela zehazka kanta hoberik egin. Ja. Gero, hemen publikoan ere badao jendia igual gertutik ikutze jona nahi bezala ez, 50 urte urre. 50 zer da, tranbia baten zenbakia. Ez dakizue jakingo dezu, zuek ere oso horretiko bete. 50 garrena da baita ere Donostitik Bilbora dan autobusa aireportura. 50 dela. Ia ziteko modu elegantea. Zilegi balitz. Bueno, berda gaztena hemen, orduan, ies guen. Bueno, baina bada igual estrategia bat gaur egun ikaragarri erabiltzen dana, beste batzukin kombinatuta ze hori da bestia ez? Askotan estrategia hauek, manipulazio estrategiak gurutzatu egiten dira, ez da? Bai, eta hau esango nuke nahiko konstante da. Lehenbiziko kantua zen bezala, ez? Zaldi emozionalak, badago zerbait emozioekin, eta hori bai iruditzen zait oso gaurkoa dela, ez? Byung-Chul Han, pentsalariak esaten du, ez? Emozioak eta sentimenduak nola bere izan dituen berak. Berak esaten du, emozioak ez daukala narratibidaderik. Emozioa agortzen da, pospolo bat bezala. Ez dauka kontakizunik. Eta aldiz, sentimendu batek dauka luzera eta dauka zabalera. Beraz dauka kontakizuna, dauka narratibidade bat, historia bat dauka. Orduan, gaur egungo gizartea ezote den bizi o emozioz gainezka eta sentimendurik edo kontakizunik gabe. Orduan, hori bai uste dut badela zerbait zeharkatzen dituena behar bada kantu gehienak, ez? Idea hori, naiz eta manipulazio estrategietako bat izan, emozionalidade horri deitzea, arrazionaltasunaren eta sentimenduen kalte, iruditzen zait badala zerbait hainbat kantu blaitzen dituen zerbait dela, eta zer pentsa ematen duen kontua. Bai, arrazionaltasuna ez da oso modan. Ez, eta behar bada arrazionaltasuna modan ez egotea ez zait hain larria iruditzen baldin eta ez balego emozioen diktadura erabatekoa, ez? Nahi dute sentimenduetatik eta arrazoiarekin 50-50 bat egingo bagenu, hortxe ez da. Baina ez da hori ere ikusten. Urrengoak asko dauka emozioetatik, ze erruri gabekoa abia da, oain entzuko deuna. Ze esango zenduke horri buruz. Horre errezitatiten dezu tarte batia. Bai, kantu erdia errezitatu. Printzipioz. Eta bai, bueno, hemen Arkaitzek lan hartu zuen egun horretan, eta kristalitza pasatu zean, bertso pilakin. Eta azkenien pixkat, irutu zitzaren, bai musikaren kantuaren ritmoagatik, bai arien moldaketekin, eta bai irutu zitzaren, aski politia gelditzen zela hori, ez? Kantu erdia kantatuta egitea, eta bertze erdia bukaerako zatia, edo
edo agian indar gehien ematen diona kantori naiz eta errezetatu izan, bertsu horiek azkenekoak igual indar gehiago daukate. Orduan, hori errezitatuta bera egiten du kantuak, eta gero berriz musikakin ariak sartzen direnean eta berriz kantatzen hasten naizenean ustez igoera dagoela eta intentsitate aldetik kantua, hori, kantu luzea dere bai, 6 minutu ustez, gehiena direzen usteak. Radioformularako idazten du Petik. Nabari da. Bueno, jendiak atera ditzala ondorioak. Entzun dezala eta... Errua errunduen oioa zara, zure errua, zure pozoia, zure bazka. Errua errunduen oioa zara. Maldan behera zoaz, erruberari bultzaka. Erru ezberdina da, errubera. Erruak dakar erru dantza, erruak soilik du erruaren antza, zer izan zen lehenago, errua edo arrautza. Eta errurik ez balitz, bizitza balitz abia, dena bere kabuz balebil, kulparik ona ez ekarri, nirekin ez konparti. Bizigara larru gorririk, larru gorritan ez da errurik, ez deabru, ez aingerurik. Aingeruak ainguraturik, gura makurrak eniloturik, erruari erranez berriz, errua diat erruki. Errua errunduen, erruduna naizeni ezerra. Errua errunduen, erruduna naizeni ezerra. Errua, errubera bata, eta doa maldan behera. Erru ezberdina da errubera, horregatik diotsut zera. Arbolapean behar zaitut lurpera, ez lurpetik atera, ez itzuli etxera. Gizon errugabea pausajea harin, emakume errugabea aize dabil. Erruaren azitik dator gorantza, zer izan zen lehenago, arrosa edota arantza. Erruak dauka matriuskaren antza, haundiak barruan, txikiak dauzka. Errua errunduen erruduna nina izenik ez erran. Basta! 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 Errua errunduen, erruduna naizeni ezerra. Errua errunduen, erruduna naizeni ezerra.
Kantu honekin ja, saioaren erdia indeu, eta oraindik ez diozu erantzun galdera, lehenengo galderari. Kanta batek mundua eralda dezake? Eralda ez dakit, laguntzen alduela bentsat bai ez, baina mundu aldatzia. Hala izanen balitz, ja aldatuta honen zuen aspaldin ustez. Baina, jendea animatzen aldu gauzak aldatzeko eta bere, ez dakit, diskonen asmoa bentsat hori da pixkat jendea pentsadaraztea eta nahiz eta gauza evidenteak izan agian batzutan pasatzen zaizkigu konturatu gabe ez, eta asmoa hori da. Txomskiren mezua zabaltzea zaparte pixkat, hori jendea animatu bere lana jarraitzeko eta bere abintza saiatzen da mundu aldatzen eta nire asmoa horretako bintzat hori da, pixkat saiatzea bintzat. Ados, zabe? Bai, erabat, ez, mundua zabala eta arrotza da, behar bada mundua ezin du aldatu, baina gauza importanteagoak egin ditzake musikak edo kantu batek. Ados baldin gaude kantu batek animo egoera bat aldatzen duela une batean. Ados egon bagaitezke DJ batek areto oso baten portaera manipulatu edo aldatu dezakeela. Esaten badugu adoleszentzia garaian nortasuna eraikitzeko musikak parte importante bat betetzen duela. Onartzen badugu gizarte kohesio batean edo nolabaiteko talde sensazioa areagotu dezakeela, indartu kohesio hori sortu dezakeela. Hori dana onartzen badugu kantu batekin denboran bidaiatu dezakegula. Hori publizistek egiten dute. Ozuko 50 urteko norbaiti saldu nahi baldin badiozu kotxe bat, jarri jozu anuntzioari 20 urte zituenean entzuten zen musika. Ze bidaiatuko du denboran, eta kotxe hori erosiko du gazte sentituko delako. Horrelako simplea gara ez da batzuetan. Hori dena onartzen badugu, eta onartzen badugu baita ere, zenbait hitz eta esamolde imaginario popularrean hiltzatzeko gaitasuna duela musikak, onar dezakegu baita ere, zergatik ez, mundu aldatu dezakela, edo munduko zati txiki bat, une txiki bat ez, putzu batera botatako harri batek ez du putzu aldatzen, baina uin batzuk sortze ditu une batzuetan, ez? Eta gero zauri hori uraren gaineko haitxi egiten da, eta ura lehengo bere onera dator. Eta beraz, bai, eta ez, eta denetik ez. Bai. Esan dugu, publikoak ere parte hartu dezakela, eta egile da. Eta iritsi da unea, ez dakit argi pixkat igual zalan beharko dugu, baina galdera eginda sare sozialetan, ia adibiderik etortzen zaizuen burura lotuta manipulazio estrategia hauetakoren batekin edo besteren batekin. Eta eskertuko genuke asko zuen ekarpenak egitea, galdera nahi dezuena. Horretarako mikrofonoa hurbilduko dizuete eskua altxatzen badezu eta gustora entzungo ditugu zuen hitzak. Nire ez da galdera, baina bai harretan dia mandi dela sentimendu eta emozioen arteko bereizketa hori egin duzuna, ez dakit, igual da ni beti sartu nautela emozional, sentimentalen sakuan eta arrazoiaren bidea jarraitzen zutenek, nire zera algo batera uzten zutenean, eta batean apurtu dizkidazu eskema guztiak. Ez dakit hori pixkat gehiago. Ez dakit gaitik aterako gineateken, hortik tiratuta, baina, nola inorreztan animatu ezer esatera, eta nire horrek, eta bidatez, zorionak, eske musika honekin ja, sartuko naiz letrara beste momentu baten, ze musikak eramaten hau, olako beste dimentsio batera, eta beste entzunaldi batzutan ja jeitsiko naiz zure lanera, baina, zorionak emateko ere, aprobetxatu nahiko nuke. Ni esker, eskertzen. Lotxatuko nauzuzte. Ni ere harritu ninduen bereizketak, ez? Baina egia esan, konbentzitu ninduen, ez? Hori bere liburuetako zenbaitetan aipatzen du. Eta, narratibidade kontua da, ez? Lehen, berak esaten zuena da, kontakizuna, ez? Sentimenduak nolabait rekorrido bat duela. Zan nahi du, ez dela segundu batean agortzen den zerbait emozioak,
Gaur sartuko ginateke adibidez demagune futbol partidu bat, ez? Futbol partidu batean jendea emozionatzen da. Baina emozio hori zerk eragiten du, zenbat irauten du, eta ze azalpen, zer relato dago horratzean, ez? Berak delikatua den kontua, baina nolabait egiten du emozioen graduazio bat, ez? Edo emozio guztia berdina dira, edo emozioak gezurrezkoa dira, emozionatzen garenean batzutan amorrua ematen digu. Pelikula txar bat ikusten emozionatu zaitezke, eta negar egin, eta zinetik lotxatuta atera. Eta zure buruarekin haserretzen zara, zaten zu zergatik emozionatu naiz. Emozionatu naiz manipulatu nautelako. Biolinaren arkoa begitik sartu didatelako, soinu bandaren erruz, ez? Esaten dugunean musikak mundu aldatu dezakela, musikak torturatu zaitzake baita ere, ez? Guantanamon erabiltzen dute musika. Musika oso importantea da, horregatik existitzen da ez gae, horregatik ez digute uzten guk nahi ditugun kantak erabiltzen gure telesailetan, horregatik ordaindu behar dugu prezio imposibleak, hori humanidadearen kontrako krimen bada. Nik pelikula bat egiten badut, eduki beharko nuke, eskubidea erabiltzeko edozein kantu, prezio arrazoizko bat ordainduz, hori ez da posible. Frantzian derrigortua zaude Marsellesa ikastera. Horixe importante da la musika, botereak badaki. Marsellesaren kontrako delituak daude. Ultraje a la bandera, baina baitare Marsellesa iraintzen baduzu, Frantzian delitua da. Orduan, hau dena, lekutara joan naiz, baina... Emozioak eraman du. Barkatuko didazu. Esan nahi dudana da, musikak ere badaukala gezurrezko emozio horiek eragin ditzakela. Musikak badauzka bere estrategia maliziosoak, petxik oso ondo ezagutzen ditu nik ez. Ez dakize akorde, edo si bemol, edo mayor, edo menor, edo... Eta orduan badaude tekla batzuk sakatuzkero, gu negarrez azten garena, edo suizidiorako zera ematen digu, edo redukatu egiten gaitu, Beethovenek bezala naranja mekanikoa novelan, ez? Orduan hori dana berak daki, nik ez. Ni daki dana da, nire larruan nositu dualako, emozio faltsu horietara lerratua egon naitekeela musikaren ondorioz ere. Eta aldiz, sentimendua da, nik sentitzen dudana adibidez, emozio faltsu hori sentitu ondoren, ni gaur kontatzen ari naiz sentimendu bat. Ezingo nuke emozio hori kontatu eta deskribatu momentuan agortu zelako. Baina aldiz, eman zidan amorrua eta nik kontatu dezakedan guztia emozio horren emozio kateatuen kontakizun hori lizateke sentimendua. Berak asko zobeto azaltzen du. Baina esaten du ez, luzera eta zabalera daukan emozio bat edo sentimendu extenditua, nolabait, hori litzateke sentimendua. Repasatu beharko nuke hobeto esateko. Bueno, ikusten dezuen bezala merezi du, hitza hartzia eta hemen planteatzia kontuak, sakontzeko aukera ematen digulako. Zaki beste inor animatuko litzateken. Ez dela aukera galdua da, Loraldien bertan sentikaria erabiltzen genuen, ez da ikuskizuna esateko. Eta ez unkikaria, sentikaria. Hau da, sentikari bat. Baina nik gaia ekarriko dut berriro ere, eta eskatuko dizuet bustitzea. Hau da, aukeratu kanta bat, zuen unibertsoan, zuen mundua eraldatu duena. Zuen bizitzan kanta bat, bioi. Nik esango dizu tramparik egin gabe, burua etorri zedan lehenbizikoa. Eta esango dizuke hemendik 5 minutura beste bat. Baina, hau da, eguneroko bizitza ikatza bezalako labexo morruak isurtzen hasi zenean. Atxagaren poema hori eta Ruperren kantu hori ez berandu dabiltza. Zako horre bai aldatu zuen, eta idazle egin induen kantuetako bat izan zen. Eta hori Ruperrita esan diot, eta gurea izango da kulpa esan duzu berak. Kantu luze bezain profetiko. Kaixuak zuek, erantzukizun hori gurea da. Baina hala da, badaude hori bezalako kantuak, geratzen zaizkizunak zure ADN-ean betirako, ez? Eta hori bada alde batetik, pixkat adinaren kontua ere bada, benetan sinisten dut, urte batzuetan geratzen zaizkizula horiek
zure softwarean sartuta. Ez gero ja, ez dakit zenbat urtetik aurrera uste dut, gustatzen zaizkigun kantu berriak edo kantari berriak gustatzen zaizkigula beste batzuen oihartzunak ekartzen dizkigutelako. Baina ja asko kostatzen zaigu eskema, estilo, erabat berritzaileak geure ganatzea, ez? Eta horrek amorru pixkat ematen du, nola pixkat zu fosilduta geratzen diren zure gustuak, eta gaur egun gustatzen zaizkizunak ez dira hainbeste berriak, baizik eta berri lengoen antzekoak. Eta horrek esan nahi du urteak aurrera doazela. Zure lasaitasunerako esango dizut hori zientifikoki frogatuta daola. Pentsaz susmatzen nuen. Bai, eta badaola horretarako mekanismo neuronal bat, ez dala... Ez da nire kulpa, baina Hori da. nozitu behar dut berdin. Nozitu behar dut berdin. Bai, gizaki izatearen izaeran bertan dijoa. Bueno, gure espeziaren kulpa. Uste duzunez, poesia, zientzia, baino lehenago iristen da lekuetara. Zu aldatu zaitun kantu bat. Bueno, aldatzen lagundu bai. Ez dakit egunaren arabera ere izan zen, baina ACDCren kante bat izan laike, Nasai Herren, edo Nick Drakeen kantu bat, edo Tom Waitsen kantu bat, edo orduan edo Mozarten kantu bat, egunaren arabera, eta nola bat errategatik, adibidez Nick Drakeen txelo son erran eran. Gara itxar bat bizitzera nintzen, eta momentu horretan diskura, izan zen, Nick Drakeen diskuziak. Izan ziren kriston, ez da nola zen, aurrera behiratzeko modu bat, eta gaizki edo txarto egondako denbora garai guzti hori gibelean utzi eta salto batein bertze bizi modu bat egiten hasteko eta bai, aldaketa egiaran aldaketa ikaragarria izan zen hori, Nick Drakeen musika niretzat. Eta bainik kantua nozbenka egiten dut. Gaizki kantatua baino egiten dut. Bai. Botikineko kantua dira, ez baita ere, badaude kantu batzuk botikinekoak. Analgesiko baten bila zoazenean bezala. Terapeutikoak. Baltsamikoak esaten du Ruperrek. Berak esaten du kantuak behar dutela beren zati baltsamikoa. Bai, ala da. Chomskik ere ikusten ditu itxaropenerako printzak bizi den egoera honetan, eta bideo batetan esaten ditu, esan deuna ez, heldulekoak edo aurrera egiteko eta igual arira dator. Guztian limakau. So one of the striking things about the pandemic has been the way in which mutual support and self-help groups spontaneously developed all over the world, often in the poorest communities, where the governments are doing nothing. Ado zaudete? Bai, garbi geratu da, ikuste dut pandemia gara jontan gertatu dena da, lehendi bagenek izkien gauzak gogoratu ditugula, ez, edo astuta genezkoan gauza batzuk berriro ikusi ditugula, edo idorte garaietan urtegietan urperatutako etxeak eta kanpantorrean nola azaltzen diren, horrelaxe agertu dira. Gure muga, fiestatuen mugak, inkompetentziak, utzikeriak, uste okerrak, hori denak azaleratu dira modu basati batean, ez? Eta lehen esaten bagenuen sentimendua kontakizun bat daukala, behar bada gure zeregina kontakizuna baino kontrakizuna lantzea izan beharko luke, ez? Kontakizuna edo errelatoaz jabetu nahi duten horien kontrakizuna, badirudi hitz berriak asmatu behar ditugula, ze hitz zaharren jabeak beste batzuk dira, badirudi gure eskuetatik kanpo daudela, hitzek ere jabea dauzkate, multinazionalek hitzen jabetza hartzen dute, xamulden jabetza, orduan uste dut hori badela izan daitekeela gure zereginetako bat, ez? Nik usten dut, beldurrarekin nabaritu da honitz, jendea juntatzen dela gehiago, ez? Beldur kolektibo hori nola izan den azkenean pandemiaren kontukin eta virusaren beldurrari. Azkenean jendea, ez dakit, edo arduratzen da gehiago ondokoekin, edo pixkat multzo egiten da gehiago, ez?
adibidez, etxean gelditu bartzarenean horren beste denbora eta bizilagunak aspaldi agian ezagutzen ez duzun bizilagun bat ikusteko aukera daukazu balkoian hor bermut hartzen. Eta holako kasutan, ez dakit, laguntasun hori, nire ustez hori izaten dela, beldur puntu hori, eramaten dola jendia gehiago juntatzera eta... Superviventzia instintua, igual. Bai. Eta erabakiguneak gertu behar ditugula, ez? Azkenean egiturak txikiagoak izan behar dute eta gertuago egon behar dute. Hori geratu da argi eta hori lehendik genekien. Baina orain ikusi ditugu horren ondorio praktikoak zaintzu diren. Nozitu ditugu. Nik pandemia baino lehenago ikusi nuenean Zaldibarko airea analizatu eta 3 egun behar zirela jakiteko zerari ginen arnazten, nirezako definitiboa izan zen. Pandemia garaian ez dut bizi izan, albiste hori entzun nuenean adinako impactorik. Ez dugunik kontrolatzen gure industria, gure edukazioa, gure ezer. Ez dugu kontrolatzen eta ez dakigu zehari garen arnazten. 3 egun itxogin behar dut jakiteko zer arnaztu nuen lehengo astean, ez? Igual hori detalle bada, importanteak guk eduki beharko genuke. Ingurukoak egontzian konfinatu eta konfinamendu kolektibo eta masibo honen aurretik. Hori oso ondo gogoratzen dute beraiek, baina gainerako hori nola ez zigun zuzenean eragin ez da, ematen du ahaztu iten diela gauza hauek, baina etzan leheneko konfinamendua izan horten. Hemen loraldikoak arkeologoak ere badira, Lorezainaz gain, eta zure blogean harakatu dute eta esan omentzen nuen. Bloke esan eta idatzi eta gelditu. Hori arriskutsua izan daiteke. Blokeen sasoia amaitu da, gora arrakalak, arrakaletan sortzen direnez loreak. Hemen loraldian gaudenez. Uste dut horregatik. Loraldiari dagokio loreak hautatu eta bide batez eskerrik asko, gonbidapenagatik. Gure lana arrakala da. Gero loreak ateratzen dira ala ez. Baina nik uste sortzailean lana dela arrakalak bilatzea pitzadurak, bilatzea kontraesanak, dudak, eta, hortik sor daitezke edo ez, gero loreak, ez? Baina, horre bada poeta argentino bat, Roberto Juarros, eta irakurri nuen deitzen ziotela, pitzaduren edo arrakalen kultibadorea. Eta esan nuen, nik hori jarriko nuke bizita txartel batean. Ezin horre, kritiko batek esango balu, hau da arrakal kultibatzaile bat, ze gehiago eskatu dizaiokezu bizitzari ez. Baina esan nuen, inork ez esan arren, saiatuko naiz izaten, ez? Eta hortan ari gara. Saiatuko naiz akordatzen, horrengorako. Aigea ja amaierara hurbiltzen, eta azkenengo kantua entzungo deu, zeure begia hien zizare. Kanta rockero semarra. Funky. Badu, ritmo... Eta, hitza sare sozialei buruz da bizkat. Arkaitzek, hobeto hitza zaltzen badu, baina pixkat, diska erditik pasatxoago, kantu lasaienak atzien gelditu dire, eta saiatu nahi nuen, pixkat hitzare nola datzeta dagoen ere ikusita, ritmo horretara egokia, edo ritmo hori egokia zaukala irutizten. Eta izanen da, segurazki, diskon dagoen kantu dantzagarriena, ritmo aldetik bintzat. Eta pixkat hori, hitzak erraten duena, ordenagailuak edo, sare sozialak edo, internet. Ateko zait. Internet, internet edo orokorren. Entzunen dugu eta gero. Hori da. Sare sozialen kontrako edo hortaz hitz egiten duen kantu bentzat.
zeure bekiaien zizare, hor geldirik zeren zain zaude, zeure bekiaien zizare, hor geldirik zeren zain zaude. Pantaien loian sartuta ez da mundua, baizik zingira azpuntetan duzuna. Pixel bat aragikoia lataren zeru, ziberrain geru zaindari laguna. Zeure begiaien zizare, hor geldirik zeren zain zaude. Gizon ala emakume, lana edo festa, lo sabe, lo contesta. Bai edo ez, beltzala xuri erantzunakuk bagenekien aspalde. Oak sakatu, hor klikatu, kontra zeiurik ezaztu, kuki guztiak onartu, historiala ezabatu, letra txipia saltatu, kolore izatza, beharko duzu frogatu. Zeure begiaien zizade, hor geldirik zeren zain zaude. Zeure begiaien zizade, hor geldirik zeren zain zaude. Eskua non, xagua, haien amua zuren inia, amua dizute sartu begia. Orain errantzara doaz, bidean txistua joaz, orain errantzara doaz, bidean txistua joaz. Hor geldirik zeren zain zaude, zeure begiaien zizade, hor geldirik zeren zain zaude, zeure begiaien zizade, hor geldirik zeren zain zaude, zeure begiaien zizade, hor geldirik zeren zain zaude. Bueno, barkaitzek bajutik esan diten bezala, etenik gabe entzun nahi badezue, diskuan daukazu entzutia, Zarten eskutik da salgai, eta hurrengo kontzertuetan ere zuzenean izango dezue, eta peti.eus webgunean agendan dauzkazue hurrengo aukerak. Gonbidatuta zaudete. Eta publizitate momentu honen ondoren, hitza itzuliko diegu parte hartzaileei eta publikoaren ekarpenekin bideo bat daukagu prest. Bideo hori ikusi alma daukagu mesedez. Te recuerdo, Amanda.
le dijo una colorada, quien se meta con mi patria, se lo lleva la chiflada. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. La vie si est un parlando, de bon matí al portal. A galopar, hasta enterrarse en el mar. Grándola Vila Morena. La vena está pariendo un corazón, no puede más, se muere, doctor, y hay que acudir corriendo, pues se cae el porvenir. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Mundua eraldatzea posible dela sustatu nahi izan du musikak, garai ezberdinetan eta mundu osoan zehar. Hoien adibide, ere zerki bilakatu zaizkigun 11 kanta. Avanti popolo! Back my job again. This land was made for you and me. The answer is blowing in the wind. Bihotzean, bihotzean, itxaroan Ba, honekin ja iritsi gea amaierara. Eskerrik asko benetan hemen izateagatik eta, bueno, ba, gurekin tartea pasatzeagatik. Eskerrik asko nola ez zuei eta parte hartzeagatik bai. Eta besterik gabe, ba, hoixe. Espero dezagun ondarrale hau izan dadila mundu berriko ondartzaren partaide. Alabedi. Alabedi. Urrengo esperientzia digitala urriaren 8an izango da. Azkuna zentroan Alos Kuarteten kontzertua osorik ikusteko eta gozatzeko aukera izango dugu. Eta adi izan urriaren 18an igandearekin Mikel Urdangarinen esperientzia digitalean kantagileak pianoan zuzenean joko ditu hainbat kanta. Loraldiaren eskutik gure kultur garaikidea jalgi adi mundura.